Maialen Lujanbio Zugasti naiz, Hernaniaga, gaur egun eta orain dela 25 urte pasa ezkeroztik bersotan aritzen naiz, bersolaria naiz beraz, eta berso eskolan abiatutakoa da nire bersogintzarekiko zaletasuna. Berso eskola funtsean litzateke bere izenak dion bezala bersotan egiten ikasteko lekua. Baina esan daiteke hori baino gehiago ere badela. Ni Andere Arriola bengoa naiz, Aramaiokoa, bertan jaio eta bertan bizi naiz, eta gaur egun abokatu bezala lan egiten dut lab sindikatuan. Bertso eskolan ikasten dugu improvisatzen eta epaitegietan hori oso garrantzitsua da, zein ez dakizu behin epaiketara sartzen zarenean berta barruan zer gertatuko den. Askotan aurkariek edo parean dituzunak ere, espero ez zenituen argudioak edo frogak edo testiguak ateratzen dituzte eta jakin egin behar da poker aurpegia jarri eta horri erantzuten, naturaltasunez eta argudioak erabiliz, batzutan hobeak, beste batzutan kaskarragoak bertsotan. Bersotan egin daiteke batean, egin daiteke idatziz, eta berso eskoletan horrez gain elikatzen da bersoekiko zaletasuna, ezta? Eta bersoekiko zaletasun horrek ezinbestean zaramatza hizkuntzarekiko zaletasunera. Ze bersotan egin ahal izateko, hizkuntzarekin moldatzen ikasi behar duzu, eta behar da hastapenetan ez daukazu doai handirik, baina gustu hori piztu eta aberastu egiten da berso eskolan, ez? Oskar Sandezedo Poian naiz, hemen Iruñekoa, 42 urte ditut. Duela 11 urte hemengo berso eskola baten hasi nintzen. Euskara ikasi nuenetik beti berso zalea, baina bersoarekiko beti entzuleko harremana. Euskaraz bizitzeko lagundu dit nire euskara hobetzen eta erosoago sentitzen nire sentipenak azaltzerakoan, eta familia giroan euskaraz bizitzeko oso akuilu ona izan da berso eskola eta bersoan niretzako. Eta bestetik izan da baita ere jendea arte oso interesgarri bat. Ze esango nuke berso eskoletan ematen den harremana, edo gurean ematen dena bintzat dela, jende desberdinaren arteko oso harreman pareko bat, ez? Eta behar bada gaztaroan eta aur garaian ere, berso eskolako harreman modua ez da eskolako, gelako edo jolasgaraiko harreman modua. Beste jerarkia horiek desagertu egiten dira, kanonak ere desagertzen dira, eta oso desberdinen arteko oso harreman parekoa bizi izan dut beti berso eskoletan. Feliz Zubian ez ni, zarauztarra, medikua eta afizioz bertsolaria. Zainketa intentsibotako medikua naiz ni, hemen Donostia ospitalean edo Donostia Unibertsitate ospitalean, eta gero irakaskuntzan ere jartuten naiz. Nik uste dut ulertzerik ez dagoela Feliz Zubian medikua, Feliz Zubian bertsolaria ulertu gabe eta alderantziz ere ez. Alde batetik jendearekiko tratuan laguntzen du, gaitasun ematen dizu jende mota oso ezberdinarekin tratu izateko, bakoitzari nola hitz egin, zen mailetara, nola jardun. Bigarrenik diskurtzuak antolatzeko ere bai, hitzaldi bat eman behar denean, kongresutarako, bestelako aurkezpenetan, diskurtzua nola egituratu, zer jarri aurrena, zer bukaeran, eta egituratzeaz aparte, edo antolatzeaz aparte, erantzuteko ere bai. Improvisatzeko gaitasun ematen du, galderei beldurra galtzeko ere bai, edo momentuan mikrofonoak txistu egiten dizun, ez dizun, horrelako baliabideak ere bai. Eta azkenik esango nuke baita ere, neure lantoki horrek dituen edo lanbide horrek dituen estres egoeretatik ere, ihesbide bat sortzen dela edo gozamen puntu bat ere badela. Beraz, berso eskola da bersotik abiatuta hizkuntzarekin eta sorkuntzarekin jolasteko tailer moduko bat, ezta? Ni Leire Bilbao deitzen naiz eta literatur munduan aritzen naiz, poemak, ipuinak eta bestelako kontuak idazten eta kontatzen. Bertso eskolan ikasten da hitzarekin jolasten, ikasten da lagunekin solasten, ikasten da norbere burua plazaratzen, ikasten da iruditeria sortzen, irudimena lantzen, musikalitatea garatzen, ikasten da errimarekin arrimatzen, bertso zaharrak buruz ikasi eta berriak sortzen, tradizioari eutsi eta tradizioari lotzen. Eta nola ez, bide berriak zabaltzen,
eta euskeratik eta euskal mundutik leiho berriak ateratzen.